kideok, hemen gaude gaur Lucas Aierbekoaren epaiketa burutzeko. Mari Andresa, lehenengo lekukoa, atza zaitez! Mari Andresa, herriko gazte hau oso jatorra zen, baina begiak okerrak eta txiki txikia zituen. Gainera, gorri-gorria jartzen zitzaizkion eta beti malkotak zituen. Bera, bere begiak sano eta bestearenak ezain politak izan nahi zituen. Horrexegaitik, Lucas Aierbekoaren gana joan zen. Baina begira denok, oraindik okerrak eta txikiak ditu! Zutarak erburu! Lucas, egia alda Mari Andresa gaizotasun larria zuela begietan? Bai, hori ze, oso larria. Eta egia alda gaizotasunaren ondorioz itzua galditzeko arriskoak zuela? Bai. Zendatua zenuen? Bai. Mari Andresa, nola dituzu da inbegia? Okerrak eta txikiak! Zutara! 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 Akeburu! Bigarre lekuka, atza zeitez! Gizon hau, zein langile eta zintzo den denok dakigu. Diru pizka bat bidu ondoren, urte luzeak lan egin eta gero, zoro handi bat erosi nahi zuen. Baina erosi aurretik, ura zegoen ala ez jakin nahi zuen. Eta Lucas Aierbekoaren gana jozuen gaidetzera. Eta gizon gezurti honek lurrazpian ura zegoela ziurtatu zion. Beraz, Don Bitxorinok pozik soroa erosi zuen. Ura bai, bazegoen, baina denengo hilabetea igar ondoren bukatu egin zen. Geroztik urtan tarrastarik ez! Zutara txakurburu! Don Bitxorino, ura bai zegoen ala ez jakina izenuen ez. Bai. Eta ura alkitu alzenuen? Bai. Baina galdetu alzenuen zenbat ur zegoen edota zenbat iraunduko zuen? Ez. Beraz, Lucas errugabea da, Don Bitxorino ura alkitu zuen, naiz eta hilabete bat iraundu. Gainera, Don Bitxorino, nola dakizu ur gehiago ez egoela? Zutarak erburu! Hirugarren lekuka, atza zaitez! Herriko festetan jaialdi bikainak antolatzen dira hemen burlatan. Gure gazteen artean gauzarik politena herrikiro txapelketa da, dudarik gabe. Gazte gehienak zoriontzu dira bertan parte hartzen, baina gure Martzelino ez, bera beti azkena geratzen zen. Gizara joak egoera hori aldatu nahian, Lucas Aierbekoaren gana jo zuen edabe magiko baten bila. Eta hemen, orain, epaitzen ari gizon maltzurronek edabe bat saldu zion zera esanez. Hau, edaten baduk, asko zere trebeagoa izango haiz. Martzelino iluzioz josita sinistu eta eran zuen. Handik amaregunera, txapelketan parte hartu zuen. Baina berriro azkena geratu zen! Txutara, txakurburu! Lucas, emana zenion edabe hori Martzelin hori? Bai. Azaldua diguzu, nola labiltzen den edabea? Bai, edabea berotu eta edaten da. Eta eragina, hiru egun pasandoren nabaritzen da. Gainera, bere botereak 24 ordu irauten du. Hau dena Martzelin hori azaldua zenion? Bai, noski. Baina Martzelino amaregu lehenago edan zuen. Hau da, gaizki erabil zuen. Beraz, Lucas errugabea da. Txakurburu, zutara, zutara! Txakurburu, zutara, zutara! Martzelino, zutara! Entzun ditugun salaketa guztiak kontuan hartuz eta Lucas Aierbekoaren abokatua entzun ondoren, epaimailekoek erabaki hau hartu dugu. Herriko batzuk tuntunakoa dira ere, epaiketa honetan norbait erre behar da. Beraz, Lucas Aierbekoaztia errudun da, zigorra zutara!